berrogeita zortzia borroka eguna dugu. Halaber, disidenteok gure egunerokoa ere politizatu dugu eta borroka eremu bilakatu dugu. Geroz eta ozenagoa da arau nagusitik kanpo kokatzen garenon ahotsa. Askotariko eremuetan leherketak eragiten dihardugu eta geroz eta gehiago gara gure gorputzak, praktikak eta harremanak heteroarau azaske bizitzeko borrokan segitzeko autua egin dugunak. Elkarrekin eta plazerrez. Ez gara kabitzen zuen markoetan eta kategorietan. Ez gara kabitzen zuen anistasunaren diskurtso utxaletan. Subjektu politikoak gara eta arrakalatzen ari gara sexualitate hegemonikoa eta horrek eusten duen sistema neoliberala. Gorputzak, plazerak eta lurrak ereiten ari gara herri feminista bat eraikitzeko. Bizirauteko arauak ez obeditzen ikasi dugu. Desobedientziaz berreskuratu ditugu kaleak eta gauak eta apurtu ditugu itotzen gintuzten armairuak. Beraz, desobedientziaz jantziko gara datozen garai latzetan ere. Kale ekintza, oiu, musu eta koska bakoitzen gaindituko dugu beldurra. Lehertuko dugu etero araua. Eta plazerrez egingo dugu gainera. Horregatik, ekainaren 28aren bueltan, hainbat jarduera antolatu ditugu E28 herri plataformaren izenean. Ekainak 24ean, 7etan, zinegoak LGTBIQ+, jaialdiaren laburmetraien proiektziora gomidatzen zaituztegu. Los Llanos kulturgunean. Ondoren, 8:30etan, horma irudi kolektiboa margotuko dugu Lucio plazan. Larun batean, ekainako 26, 11:30etan Drag Experience, drag munduan murgiltzeko hitzaldia Albina Estardastekin, Gazteriaren etxean. Arratsaldeko 4etan, San Martinen parantzan LGTBIQ+, gunea irekiko da manifestaziorako materialen prestaketarako, eta ondoren, hor bertan boge dantza ikastaroa egongo da Anuar Daimonekin. 7etan manifestazioa aterako da udaletxetik, niaragua batukadarekin. Hau amaitzean, kontzertuak egongo dira San Martinen parantzan. Zaunkak, paulantropiak eta lastipeksek joko dute. Lizarrako jarduerekin amaitzeko, igandean, ekainako 27, queer yoga saioa izango dugu linearekin Los Llanos parkean, goizeko 11etan. Eta arratsaldean, arratsaldeko 7etan, Rafiki film luzea proiektatuko da, zinegoakena, Los Llanos kulturgunean. Normatibizatzen eta merkantilizatzen gaituen eredua iraultzeko, pinkwashinga lertzeko, sistemaren erreprodukziorako beharrezkoa den heteroarauekin apurtzeko, gure desio eta identitateen ikusgarritasuna aldarrikatzeko, guztia kolokan jartzeko, transmarikabi boiook lehen lehorrora.